goaz. Eta non dago etxea, hemendik edo handik? Zein izango da etxerako bidea? Ez dakit, eta bakoitza bide batetik badoa? Ez, ni bakarriko eta urdun ematen dit. Ados, biok joango gara, lekuko dugu. Aspalditik ez dudala eserriate. Benetan goxe handia dauka. Iso, zeozer entzuten da. Eta zeozer usaintzen da. Egan izinik, aspalditik ez da hilo basoaretaren ditzen. Guango gara ikustera ea jate bezer baitako. Bai, guazen, guazen! Goza, espaldi ez ditugola umeak ikusten ezak? Bai, berando da, hemen egon behar zuten. Latituta dago baina, non dauzete umeak? Bai, bai, gaurko gara beraien bila. Bai, guazen. Begira, hemen gauzak daude, bai ditzaten. Ez, bukatu dire pausoa. Umeak, goza beste! Usain adarra da, ume. Bai, usaina andarea da, ez da? Ez, eta landara usaina. Txokolate usaina da. Egia, txokolate zazna. Ze gozoa. Guazen ikustera, esan norbaite jateko aman eta laguntzen baituen. Bai, oso ideia da. Hartuko dugu. Kaixo, kaixo! Ara, nordun hemen, gure uretxo ederra dira. Zer egiten duzue baso honetan? Jarraitu txokolate usaina jarraitu dugu eta... Primerako ze izango zaretu orduan. Zatozte, zatozte! Bai, zatozte, zatozte, urbiduka zuelara. Ez! Jende, iratzan gara, otxumeak libre! Ha, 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 ha! Ez! Umea libre, iratxoan, sekreto guztiak ezagutzen ditu. Geldik, Esto. ez dut zuekin eramango, stop!